ibiltzen ez afizionautan. Eta hor adinek ez dago mugaik, eta txapelketa hau da ba, elite mailako lauterdiko ba, txapelketa. Eta finalak ato ostiralean, eta txapelketa honetan hartu de parte 8 pelotaik. Eta 8 pelotai horiek izatea ba, autatuak edola. Eta aztea final ordenetatik, gero final erdia eta guain finala. Partio denak aretan jokaudia, hori da Laudio aluan dago, Laudioko auzo bat, Bizkaian. Eta partio denak han jokaudia, eta lehena izan zen Karregalen kontra, Galdakauko pelotai bat. Eta irazi nuen 22-20, euskat, larri pasan nuen. Eta final erdia lehenko aztian, Barandiaren kontra, hori da erreka taldekoa, Doneste betua. Eta ari neko errezioa zenion, 22-20. Eta finala dakar justu, nire taldeko Zubilean kontra Amezketako zazpituri taldekoa. Finala ostiralian dela kontuan hartuta entrenaude pelotan astelenean, izan azalean gelin ditzen pixkat. Goizian pixkat egin dut baita izan azalean, baina gauza hondik ez. Eta gero aste artean ginen fiziko pixkat. Osteguna deskantza bingo dugu, ostiralian tope hauteko. Finala da ostiralian, zazpiritan astea eta guk irugarrena. Gure horreti daude bi partido binaka eta gero gu irugarrena. Eta gero, ba, nire baldun bat ematek etorri animatzea, batzuk etorriko ja, baina gehi etorritare beti hobea.